Atzalde ondan hoi, ongi torri. Aipamen berezi murun gaur esan bire, neupenek isen hau, josuk ezazta. Onarte sekule ez tala ekonomisin ingur miselako itzaldirik, eta, nobedade morun hori komentati pentsareu, ez? Igual fazeta barri bat zabalduko eroguela gaur, bardin be interesanti xaleikena. Eta horretako karrirou, Julen Bollain deitzen den pertsona bat, eibartarra. Beran ikasketak hasiera baten izan zin enpresan administrazioin eta zuzendaritzin lizentziatura bat eiban. Eta gerokun doktoretzako tesi bat dauke, eta honek doktoretza tesi izan oinarrixera, gaur tratako erouen oinarrizko errentin, bideragarritasun ekonomiku kuestionaten daben tesi bat da. Gaur egun Mondragoiko Unibertsitatean irakaslire, eta ontxe ondalak itxi liburu bat behatarau, oinarrizko errentira bena zutabe morun, ez? Aipatu gaur itzaldixan strukturi erogituri izan gorala, normalin etxen dugu itzaldixe bizatitxan banatu, derdixan deskantzuaz. Gaur itzaldixe, Julenek esan dugu, beran ustez, berak isat al behintzat, ordu bete behal da bela inberba, baina ez da bela ikusten olako razonabili ordu beteko itzaldixe etxi. Orduan, ordu erdi bateko itzaldixen gora bela, horita gero engou deskantzo txiki bat, galderak eta pentsateko zertzu galderan bizuen, enda gerokun neukikou, galdera barra debate saio bat. Eta, akorda erain, mesedez mobilak bien amata isiltzeko, eta, beste bai, Julen, zeutzako dana. Gero arte. Atziarren ez nago zunrauta, hain, ekitaldi eten gozto bat eukitza olakoak, ortodoxo hauak ez. Eta, hori bai esatia, estarriz larri nabil, denbora larri nabil. Orduan, espero barkatzia, pixkat gauza batzuk aldatu zanak zuek normalian zateizuken itzaldiek parauta. Eta, beste gauzatxo bat barkamen azkabatu nahi dut, aurkezpena, hori apuzioak kasu honetan, gaztelaniaz dauz, bale? Nire gaztelaniaz zineban. Eta hori bai, euskerak harremana eta guzti hori, baina horra atzien azuana. Bale, ez dakit, noi hor doa ikustea, porterazo, bale. Ez dakit, ezagutza ituzuen, oinarrizko errenta igut. Ez dakit, entzun dozuen, normalian entzun da. Eta azaldu baino leno, azaldu baino beto, hau azaltzeko denboraz. Eta nahi nitzuket, bideo jarrizten ere ustez oso ondo azaltzen dau, oinarrizko errenta zeran. Eta hola, guztiok, hasiko oinarteke, hasiera batetik batzuken, eta ulertuko dugu, modu simple baten zeran oinarrizko errenta, bale? Orduan, noia bideoa jartzea. Unidad está a un paso de experimentar otra transformación histórica debido al desarrollo tecnológico. Empresas como WhatsApp mueven decenas de millones de dólares con solo 54 empleados. Son muchas las voces expertas que advierten sobre la futura escasez de empleo
y que estiman que en 20 años el 40% de los puestos de trabajo habrán sido sustituidos por máquinas. El capitalismo actual no garantiza un empleo para todas las personas. Y además, un empleo tampoco es garantía de una vida digna o de una existencia libre. La política económica reciente, reformas laborales incluidas, supone un ataque a las condiciones de trabajo y de vida de la mayoría y provoca cada vez más y más precariedad. Como consecuencia, se multiplican los despidos y el número de trabajadores pobres crece sin parar. Los efectos de estas reformas no son solo económicos. Según la OMS, en 2020, los trastornos de ansiedad y depresión serán la primera causa de enfermedad en el llamado mundo desarrollado. La capacidad de los más ricos de controlar gobiernos y mercados nos ha llevado a unos niveles de desigualdad social nunca antes alcanzados. Esta es la actual distribución de la riqueza en el mundo, donde el 1% más rico tiene tanto patrimonio como todo el resto junto. Este modelo económico y político es insostenible. Necesitamos otro camino. Y una renta básica. La renta básica es un ingreso de cantidad al menos igual al umbral de la pobreza, pagado por el Estado de forma incondicional a toda la población. La incondicionalidad conlleva muchas ventajas. Se ahorran costes administrativos. Actualmente, un porcentaje altísimo de los impuestos destinados a ayudas monetarias se utiliza para que la burocracia decida quién merece recibirlas. Evita que las personas que estén percibiendo un subsidio queden atrapadas en la pobreza, ya que podrían buscar otros trabajos para aumentar sus ingresos sin miedo a perder la ayuda por ello. Libera a las personas que perciben las ayudas de la estigmatización social. Y sobre todo, la garantía incondicional de unos recursos mínimos supone una base para que las personas tengamos más libertad y menos miedo para decidir cómo queremos que sean nuestras vidas. Para ello, necesitamos tener recursos el día 1 de cada mes. No limitarnos a ser asistidos si caemos y podemos demostrar ante un burócrata que necesitamos ayuda. Libertad, en resumidas cuentas. Pensemos en el mundo del trabajo. Para tener el verdadero derecho a trabajar con dignidad, hace falta poder elegir. Los contratos de trabajo no se firman en igualdad de condiciones cuando a una de las partes, necesitada de recursos, no le queda otra que aceptar ese contrato. En cambio, la renta básica nos capacita para elegir empleos más dignos que se adapten mejor a lo que somos. También nos abre oportunidades para tirar adelante nuestros propios proyectos. Por otro lado, las personas que trabajen en sus casas sin recibir ningún dinero por ello, tendrán la posibilidad de liberarse de la dependencia material de sus parejas. Y las personas dependientes que requieren asistencia tendrán recursos para pensar su vida con libertad. En general, la renta básica nos permite llevar vidas más nuestras, donde quepan el ocio, los cuidados, el trabajo voluntario u otras actividades que no sean impuestas por la necesidad y el miedo. Diferentes encuestas y experimentos internacionales indican que con una renta básica la gente no dejaría de trabajar. En Europa, solo el 4% de las personas dice que lo haría. La tendencia mayoritaria en los humanos es la de tratar de sentirnos útiles. La renta básica es una palanca de activación de aquellos trabajos, remunerados o no, que verdaderamente nos realizan, en los que además podemos ser mejores y más eficientes. En cualquier caso, recordemos que no hay empleo para todo el mundo. Mediante impuestos. El sistema fiscal es el mecanismo fundamental que hace que la desigualdad aumente o disminuya. Con un sistema fiscal progresivo, el porcentaje de impuestos que una persona debe pagar crece a medida que su riqueza se incrementa. Una renta básica así financiada produce una gran redistribución de la renta de los más ricos al resto de la población. Sí, los ricos como ciudadanos también cobran la renta básica, pero para que pueda ser financiada, pagan más de lo que reciben. Venimos de un mundo en el que se suponía que el empleo garantizaba los ingresos. Este mundo ha quedado hecho añicos. Los pequeños retoques ya no son suficientes. Que no nos retenga el miedo. Urge repartir la riqueza de un modo que nos haga a todos y a todas algo más libres. La renta básica puede ser la oportunidad para que de una vez por todas agarremos el timón de nuestras vidas.
hiru printzipio. Alde batetik, unibertsala da. Bigarrenik, baldintzarik gabeko espeitza monetario bat da, kondizionala da, bale? Eta hirugarrenik, indibiduala da. Norbanako jasotzen dugu, eta ez dugu jasotzen, gaur egun gertatzen da moduan errenta minimoekin, ez? Zarrea bermatzeko errenta, izan duguna, ez? Etxe, orduan, esan da moduan, nire tesi doktorala zan, ondarizko bat bideragarritasun ekonomikoa, gure erkidegoan konprobatzea, bideragarria no ez, zoran galdetzea hori. Bale, eta filosofiko ulertzen dugu oinarrizko horreta, eta ondo dago, baina nola horretzen dugu, ez? Orduan, ulertzen eban, hiru pauso eman dira. Errenta minimoekin alderatuz gero, gaur egun ditugun errenta minimoak, ze desberdintasun daude. Eta guazen ikustea, errenta minimoak izan dituzten ondorioak eta emaitzak, zergatik hauek ez dute euren bete beharrak edo bete, ez? Zergatik izan dituzten failuak eta ze failu dituzten. Eta ikusia dugu, baina horretak failu horiek, limitazio horiek, hobetzeko eta horietan jaustia lortzen dago. Eta hori ikusten zara lehenengo puntua. Teorikoki ikustea, oinarrizko errentak, errenta minimoekin alderatuz, hobeto portatu zen noiz. Izan ditzaken noiz. Bigarrenik zen izatea. Nahiz eta teorikoki hola izan, guazen ikustea benetan bideragarrian ekonomikoki bez. Nahiz eta teorikoki oso politxa izan, ekonomikoki bideragarritasuna ez badaka, ez da gain nolako zentzurik horren inguruen itzaitik. Eta hirugarrenik, nik usten eban, oinarrizko errenta ikusiko moduan, errekurtso dedikazioa handi bat dakartzareak. Guztiei ordaintzea, diru kantitate bat hilean, errekurtso dedikazioa handi bat dakar. Orduan, horrelako neurri potente bat, analizatzeko orduan, ustenean beharrezkoa zara ikustia, zelako konfrontazioa ez dezake, eta bat mendan ditugun hainbat erronkekin atera. Adibidez, krisi ekologikoa, edo lan merkatuaren evoluzioa, edo zaintza krisia, pandemia itzulitarekin horretik, are gehiago ere agotu da. Orduan, modu tentatibo baten, batezian eta liburuan be, itxenotena da, etorkizuneko ikerkuntza hildo berri batzuk sortu, eta toketxo batzuk bakarrik ikutu, jakin da, indio kasu dagoela, hortan ikertu. Konklusioak ditugu, Askotan usatzen jatazkian, esaldi honekin, eta da Arthur C. Clarken esaldi bat, nun, esatean eta historia behiratzen baldin badau, nahiko puntua jotzen, esaldi, idea, jaltzaile guztiak edo, hiru etapa bat itxula badirudi, hasiera baten, hori ezinezkoa da, ez hitzen horren buruz, ez daken dago zentzurik, bigarrena da esatia, posibilia bada, baina ez dupena merezi momentu honetan itxia. Hau da, badakaguna ondo dau, guazen dakaguna hobetia eta guazen hastea horrelako gauzetaz, eta da hirugarren bat, nun esateak, betianik esan dut ideia hon bat da. Eixara oinarrizko errenta, eta itengo dugu honi buruz, baina aztenin bat, esperientzia, zenbat proiektu piloto, zenbat evidentzia, zenbat ikerkuntza egiten ari da honi buruz, bigarren fase hori hortan badau, lehenengoa oin dela denbora gutxi, denbora exentela gazeba, baina dago, bigarren horretan eta hirugarrenea, salto kualitatiboa emateko garaian, Orduan guazen hastea, esaten ebana, oinarrizko errenta eta errenta minimoekin. Errenta minimoak, RGI delakoa, diaz errenta batzuk, zeinetan, zentzuen bitartez, pertsona bat, demagun, jauzitzen dara esaten dugu normalian erderaz, kae, ez dakar rekurtso nahiko hori, bere behar basikoak kurritzeko, eta doa administrazioaren gana,
eta esate hota, bueno, ez ditut errekurtza nahikoik. Eta, erakutsi behar ditu bere kontu korronteak, bere ondasunak, bere eguneroko bizitza, bere mugimendu bankarioak erakutsi behar dizkio eta bat, eta administrazioak esango dago, bueno, zu laguntza bat jasotzeko merezimenduak azu edo ez. Orduan azkenean, hor dakagu kontzepzio diferentzia bat oinarrizko errenta eta errenta minimoen artean, eta da, oinarrizko errentak ez duela laguntzen ex post, hau da, ez duela laguntzen behin jauzi zarenean, baizik eta hile hasieratik ex ante laguntzen botu dut. Honek daka zentzu filosofiko republikano bat, ez? Eta, bueno, da, askatasuna ulertzeko zentzu republikanoa, ez? Askatasun bat, zeinetan, pertsona bat ez da libre bere existentzia materiala bermatuta ez da. Eta hortikan sartzen da, ez? Errenta minimoa kontrako etxen dabe. Justo kontzepzio desberdina da. Orduan, ikuste dugunean, zer gertatu da errenta minimoekin azken urteotan, eta gure autonomia erkideguan dakau errenta minimo bat lehenengoa hasi izan Frantzian, 1998an, Euskadi 1999an jarri izan, lehenengo IMI delakoa, ingreso minimo inserción deitzen zala momentu hortan, baina, oraindik ere, ez dabe euren helburuak bete, ez? Ez diru sarrerak bermatzeko errentaren dakauna, ez da ere Europa mailan eta mundu mailan dauden beste errenta minimoek, bale? Hau ez dut, nik esaten baizik eta Europako Komisioak berak 2016an atera zeban txosten bat, nun esaten zeban, errenta minimoek ez zutela euren helburuak bete. Zergatik, ez diaz nahikoak, euren helburua lortzeko, eta da, pobreziaren murrizketa nabarmen bat, azken hamarkadetan, emon da murrizketa bat, errenta minimoek eukidaben murrizketa bat, pobreziarena 0,2 Italian eta 8,5 erresuma batuan bitartean, orduan hau ikusten da, pobrezia oraindik asko dago betzeko eta asko dago murrizteko, ez? Hemen oin emango ditugu datuak Euskadi inguru zurrengoetan, baina azkenean, hau da, erabaki politiko bat. Pobrezia murrizteko adibidez, kantitatiak oso importantia da. Zu baldin bakazu, errenta minimo bat, pobrezia atalasaren behera dagoena, oso zaila da, errenta minimo hori pobrezia murriztea. Oso zaila pobreziatik murriztea, adibidez Euskadin, 700 euroko diru sarrera bermatzeko errenta batekin, 1000 euroko pobrezia atalasa baldin badakago. Orduan, zer gertatzen da, kantitate horiek neurtze ditugula ekonomian adekuazio tasa deritzogun portzentai batekin. Estadistikoki pobrezia neurtzen dugu, errenta medianoaren 60% azpitik dagoena, eta pobrezia, muturreko pobrezia izango litzateke 40% azpitik dagoena. Orduan, zure kantitatea pobreziaren atalasaren goro edo bero egotia, hoi erabaki politikoak izango litzateke. Behiratzen baldin badugu, Europa mailan, zenbateko adekuazio tasa dake errenta minimoek 2019an, etxe bizitzako prestazioekin urdinez eta gabe barkatu urdinez eta etxe bizitza prestazioekin gorriz, ikusten dugu pobrezia atalasera bakarrik 3 herrialde lortze dutela heltzea. Pertsona bakar bat heltzat. Diazela, Japonia, OCDE-ko herrialdeak diaz, Dinamarka eta Herbehereak. Espainia begiratzen dugu, 28 dago. Gogoratu 160 eukitzia, pobrezia atalasako kantitatea dela, 140 izango litzateke muturreko pobrezia berdinaren kantitatea eukitzia. 28 muturreko pobreziaretik oindio oso urrun dago. Beraz oso zaila da, eta erabaki politikoa da, horrelako errenta minimoekin jendia pobreziatik ateratzea. Bi pertsonendako eta bi umientzako begiratzen baldin badugu, ikusten dugu bi herrialde bakarrik lortu dutela, eta diaz Japonia eta Dinamarca. Espainia bero itxen dagoen dio,
eta 28tik 26 pasatzea. Eta hauek, efikazia edo eraginkortasun hau, politikoa da. Baina gero, dau, errenta minimoek dituzten hainbat limitazio. Bostetan, banatzea hitxut kasu honetan, ze 2018an idatzen eban artikulu batetik aldator, eta diaz, murrizketa o limitazio, aurrekontu limitazioak, bigarrenik dakau, goberturan emoten diazen hainbat errore, hirugarrenik eta bixoak zonda saltzen zeba, jasotzen duten pertsonen gaineko estigmatizazioa, gero dakau administrazio kosteak, eta azkenik pobreziaren trampa deritzoguna. Hau da igual pixkat txartuen ulertzen dana, baina batzen pixkanaka. Azkenean, azten gara, aurrekontuan limitazioak emoten dira. Normalian, aurrekontuetan agertzen den errekurtso kopurua ez du emoten, benetan, errenta minimoa jaso beharko luketen pertsonen kopuru guztiak urritzeko ez da diru adina egoten, ez? Nahiz eta batzutan egia da, eta legietan agertu daiteke. Errenta minimo bat, eskubide subjektibo bezala ulertu da aldala, eta hori da, beti egon behar zela errekurtsoa eskaria betetzeko, hau da, milioi bat pertsona baldin baitxugu errenta minimoa eskatzen dutenek eta emon behar jakela, nahiz eta zorpetzera jota errekurtsoak egon beharko lirateke gutxien, ez? Baina egia da, 2008ko krisitik eta gero, india zela hainbat aldaketa errenta minimoetan ez, zailtzen dutena jendia errenta minimoetara sartzea. Hau da, kondizionalidade gehiago jarri jake, eskubide subjektibo hori saltatzeko edo trampeatzeko moduan. Bigarrenik dakau, koberturan, ostalduren emoten diazen erroreak, hau kontraintuitiboa izan daiteke, pentsa dezakegu, oso jende gutxi eskubidera, zarbidea, bermatuta izan dezakeena ez duela eskubide horretara sartuko, pertsona normalian, irabazia eduki nahi dugu, baina ikusten da eta OCDE mailan pobreak diren 120 eta 160 bitartean ez dira zeuden errenta minimoetara sartzen. Batzutan 10 pobretikan 6 errenta minimoaren kanpo geratzen dira. Euskadi mailan pobreen 130 ez dira sartzen diru sarrera bermatzeko errenta sisteman. Hau oso datu gogorra da, eta gainea, eduki dago kontuan, sartzen direnetatik 98 bakarrik lortzen duela pobreziatik ateratzea. Horrek esaten dozku, diru sarrera bermatzeko errentaren sistema, estatu mailan onena dana eta Europa mailan onenetarikoa dana, ez duela lortzen pobrezia egoeran dauden euskaldunon 170 pobreziatik ateratzea. Hirugarrenik dakagu pertsonen gainean egoten den estigmatizazioa. Hau da, logikamente estigmatizazio hau, estaldura arazoak egoteko limitazio garrantzitsuenetariko bat. Zer gertatzen da, gure gizartean ezarri den diskurtso meritokratikoa, gehien bat, 80. hamarkadatik hona, esaten dozku bi gauza. Aberatsa dala esfortza bendalako, baina pobrea da bere erroa gaitxeko. Orduan honek, itxen dago pertsona asko oso estigmatizatuta sentitzea, ze euren gaineko errua esartzen da, administrazioa doia zenian errenta minimo bat eskatzen, nahiz eta euren eskubidea izan. Eta errenta minimoek diaz sozialki zatitzaileak. Zergatik, zatitzen ditxulako gizarteak emoten dutenen eta jasotzen dutenen artian. Hori gertatzen da, kondizionatuak diazen eskubideekin. Pandemia eta gero asko ikusi dugu, zelako, orgulloak hau, adibidez, osasun publikoarekin. Eta zu osasun publikoa
zure zentrura zoia zenean, burua oso altu dakazu. Baina diru-sarrera bermatzeko errenta eskatzea zoia zenean administrazioera, burua hola dakazu. Eta hori ikusten da, ze diferentzia dauan protekzio unibertsala bilatzen duten eskubideen artean eta gizartea sozialki banatzen duten eskubide kondizionatuen artean. Orduan, honek dakartza, bebai, administrazio koste izugarriak edukitzea. Zergatik, ze pertsona bat, juten danean administrazioa, hasiera batetik, dakazu hor pertsona bat, zuri esate hotzuna, bete beharrak esate izkizunak, kontrola itxen ditzuna, ze prozesu eraman behar itxuzu aurrera kontatzea izkizunak, eta gero, diru-sarrera bermatzeko errenta jasotzen dozunen momentutikan, diru-sarrera bermatzeko errenta jasotzeari lagatzen dozun momentura arte, kontrol intentsiboa dakazu. Eta horrek errekurtsoak dakartza, logikamente. Diruta, daka pertsonal errekurtsoak, eta denbora errekurtsoak. Hemen, Euskadin, diru-sarrera bermatzeko errenta aurrekontuan agertzen den diruaren ehuneko 6,24 kontrolera bideratuta doi. Kontrolera bideratuta jutia, esan nahi dau, estoia da, pobreziaren kontrako borrokara. Igual ez da estirudi asko, 6,24, baina horrek nahi dago esan urtero 24 milioi diatzena. Eta administrazio koste hauek, eta baldintza hauek, dakartzate ere bai, gure legediaren o reglamentuen be bai, trampak ageriela arte itxura, ez? Eta bi adibide jarriko ditut. Neska bat, 50 urte inguru zitsuan, Bizkarra jota sekan, eta medikura juntan, eta medikuak esasotan, igerin beze bat. Eta neska horrek, atea zeban poliodeportibo municipalean abonua, eta baino jantzi bat, erosize bat. Lanbidek, behar izotzan gutun bat, ze lanbidek, zure mugimendu hori guzti ditzu. Ezan ez, diru-sarrera bermatzeko errenta moztu itxen dugu por uso indebido de los fondos. Orduan sartze geha bai, kriminalizazio horretan. Zer da uso indebido de los fondos? Piscina erakutia ez. Baina, beste pertsona bat, eta mutil bat izan zen, adibide bat jartzeko, oinarrizko diru-sarrera bermatzeko errentan adibidez, lana bilatzia da baldintzetako bat. Pertsona bat juntzan, Logroñora, elkarrizketa batera. Eta Logroñon diru batera zeban, kajero batean. Hori lanbidek ikustea. Eta diru-sarrera bermatzeko errentakin gertatzea, desempleguarekin moduan, ezintzea erkidegotik atea. Orduan jaso zeban, eskutitz bat lanbideren partetik, esanez, te cortamos la RGI por uso indebido de los fondos. Orduan baldintza hauek dake, o dakartzen, implizituki, arazo asko. Arazo asko ez daudela, normalian, unibertsalak biazen eskubideekin. Eta azkenik dakau, pobreziaren trampa. Eta ekonomian erabiltzen dugu, kontzeptu bat da, eta oso simplia. Eta errenta minimoek ez dira akumulableak. Hau da, zuk ezin dozu eduki errenta minimo bat, eta laneko errenta bat. Gutxienez, programak fijatzen duen maksimo batera, behintzat. Zer nahi dago esan honek, zuri, ozu, diru-sarrera bermatzeko errenta kobratzen baldin basauz, eta enplegu bat eskaintzen baldin baitzute, balantza bat jarri diozula. Komeni zait edo ez. Onartzen badot, diru-sarrera bermatzeko errenta kendu ingo edo ez. Gutxienez parte bat. Orduan, honek zedakartza be bai? Bai duzun fiskal txikia incentibatzea. Zergatik? Bi errenta izateko eskubideo ahalmena, bata, trabajoen be delakoa, eta bestia, errenta minimoarena, prestazioarena, epe motzera dituen abantaiak, janaria erostia, bero gailua piztea eta bat, epe luzera dituen desabantaiak baino askoz gehiago izatzen zelako. Eta da, ez tozula kotizatzen ez desemplegurako, ez da ere jubilaziorako. Orduan,
pobreziaren trampa, gaur egun jada demostrauta dela desincentibo bat, ez? Enplegu bat, lan remuneratu bat bilatzeko orduan pertsonen dago. Aldiz, oinarrizko errenta, ikusiko dugunez, lurzoru bat da, eta hortik aurrera eraikitzeko gaitzara, akumulabila da beste errentekin. Beraz, eta da ikusi danez, eta oso garbi ikusi izan, Finlandiako proiektu pilotuan, oinarrizko errenta baimentzen dau jendea aktibatzea. Eta jendea lana bilatzea. Zergatik? Ez diolako inok jasotzen duen errenta edo prestazio hori kenduko. Logikamente, oinarrizko errenta batekin ez dauz administrazio kosteik, administrazio modu informatiko batean ondo kudeatzen baldin bada transferentzia bat egitea, ez da inolako arazorik, ez du jendeak estigmatizatzen, esan duan munduan guztio jasotzen dugun eskubide bat izango litzateke, eta ez da gizartea banatzen, eta gainera hori oso importantia da, pertenentzia sentimendua, gero eta gehiago areagotzeko, ez ditzu estaldura arazorik, guztio jasotzen dugula, orduan ez da inor kanpo geratuko, eta ondo finantzatzen baldin bada, behintzat ez luke inolako aurrekontu arazorik izan beharko. Orduan, nola finantzatzen dugu? Honi, 3 modelo inditzuan. Bata, hirugarrena, ingreso minimo vital incondizional, izan zen sinmaz datuak nitxulako eta ikusteko edan nola teatzen zen, baina gero indeban, oinarrizko errenta ortodoxo bat, konta duguna, eta gero beste bat, zergatik indot beste hau, eta zergatik gaur azalduko duguna hau da, renta basika al hogar individualizada. Datuak, nire base de datosa, zetozen de la encuesta de condiciones de vida, INEk publikatzen dagoena. Zergatik, foru aldundiek ez ziaten datuak emo. Directamente, orduan, INEko datuak jaso behar izan itxuan. Eta honek daka berezitasun bat. Oin komentatuko duguna. Daka berezitasun bat. Eta da, itxen dugula, ekibalentzia eskala batekin. Deitzean eskala ekibalentzia de la OCDE modifikada. Zer ezaina dugun ulertzen daut, gero eta pertsona gehiago bizi etxe baten, kosteak altuagoak diaz, baina modu dekresiente baten, desazkunde modu batean, ez? Ez da berdina, 2 pertsonek duten kosteak, edo pertsona bat dutenak, baina 2 pertsonek dutena ez da baten doblia. Orduan pondera utzen dugu. Lehenengo pertsona bat edukiko luke, ponderazioan, bigarren pertsona 14 urte baino gehiago baditzu 0,5 izango luke, eta ume bat egongo balitz, edo 2 ume egongo balira ez, 13 urte baino gehiago, 0,3 edukiko luke. Orduan, kalkulatzen dugu lehenengo, pobrezia talasa, kasu honetan Euskal Herriako 12.577 euro diazela, eta gero esartzen dugu bakoitzak duen ekibalentzia eskala. Orduan, ez da. Pertsona bat 18 baino gehiago, eta 13 baino gutxiagoko urte batekin, edukiko luke, 16.310 etxe bakoitzeko. Orduan, ponderatzen dugu, eta eskala ekibalentzia getatzen dugu. Dara multiplikatzea, biderreta bat itxegaztik. Aranda be, honek ez da nahi esatia, etxea emote jakola dirua. Individuala da. Orduan bakoitzak bere zatia emote jako, nahiz eta kontutan ukitzen dugu, etxe horrek dituen gastuak. Orduan, ze karakteristika dituen modelo guztiek? Oinarrizko errenta, ez dau PFES-an barne. Ez da grabatzen, ez da exenta de IRPF. Zergatik, hori minimoa behar duguna, gutxienez bizitza duin bat izateko. Bigarrenik, oinarrizko errentan autofinantza bitzen da. Zer da autofinantzatzea? Aurretik, PFS-etik, lortzen genuen diru guztia, lortzen jarraituko dugu,
Eta gainera, plus bat lortuko dugu. Plus hori da, oinarrizko errenta finantzatzea, o finantzatzeko erabiliko duguna. Demagun, PFS-atik 10 lortzen gendula, eta bueno, hezkuntza, osasuna eta finantzatzen gendula, orain, oinarrizko errenta 3 balio badau, lortuko dugu 13. Vale? Ez dugu euro bat kentzen, lehen ongizate estatua finantzatzeko erabiltzen genitxugun errekurtso horietatik. Vale? Espainia mailan India zen adibidez, horrelako ikerketak, ikusteko zer realismo erabiltzen dabe, ez da euro bat kentzen bez, monarkia edo ejerzitotik. Vale? Hirugarrenik ezartzen dugu konpentsazio klausula bat da. Klausula bat. Nun ezartzen dugu hau, 180. Zer nahi dago esan honek? 180 kobratzen duen bere klausula, hau da 180tik bera dauan persentiletan, ez? Bera dauan edonor ez irtetze galtzaile. Zentzu monetario bat. Vale? Hau da, oinarrizko errenta bakarrik kobratzea aberatsanaren 120. O bakarrik finantzatzea bakarrik. Vale? Eta esartzen dugu, beste errekurtso batzuk, ze batzutan, hau, estudioa itxen dugunean, oraindik naiz eta oinarrizko errenta finantzatu, dauz, etxe batzuk, zeintzutan oraindik pobrezia mantentzen da. Ez dugu lortzen pobreziatik ateratzea. Vale? Orduan, errekurtso, behar diren errekurtso horiek, esartzen dira bebai, 180tik bera dauden etxeetan. Orduan, zer lortzen dugu honekin? Itxen dugu mikrosimulazio ikerketa bat, eta amaita da. Pobrenak diren 76, irabazleak edo, hau, etxeak, irabazleak edo konpentsatuak diaz. Vale? Eta, aberatsanak diren etxeen 24, ikuspuntu monetario batetik galtzaile diaz. Vale? Gero, datu gehiago nahi badituzue honetan, okultu ditut diapositiba batzuk atera ditzugunak, Beste modu baten ikusita. Erreforma bat planteatzen da, nun 2.926 milioi euro transferitzen diaz. Vale? Errekurtso asko diaz. Eta badakigu hori. Nun di transferitzen diaz? Bi goiko deziletan dauden etxeetatik. Gero, gehitu behar diogu, pobrezian gelditzen diazen pertsona horien konpentsazioak. Zer dakartzen horrek? Azkenean, erredistribuzio o birbanaketa totala 3.994 milioizua izatea. Zenbat da hau? Barne produktu gordinaren 4,85. Nola lortzen dugu? Hemen ikuste dugu. 85-etik 100. Hauek horrein ditzen da behin. Galtzaile irtetzeiaz. Hemen da lehenikan, hau da, zenbat galditzen dabe. Hemen bai ikusten dugunez, hasierako erreforman, galditzen dituzue batzue 180tik bera, eta horiek konpentsa hoitzen ditugu. Konpentsazioa eta gero, deko bide ziletan oraindik galtzaileak dauz. Pobrezia mantentzen da hemen. Orduan errekurtso gehigarriak bideratu behar ditugu. Emaitza? 180 dauden etxeak galditzen dabe. Logikamente, gehien galtzen dauena 200 da. 89tik, 88tik 100. Hauek galtzen ditue 1.990 milioi. Eta berdian daudenak irabazliak. Nola etxen dugu hau?
defensan tipo uniko batekin. Eta hoi, hasiera baten izan zezakegu. Hoi ez da progresibo ez, tipo uniko bat ezartzia. 153ko tipo bat ezartzia. Ba, bueno, hori progresibizatutzen da, transferentzia ematen da nian. Vale? Bai, tipo uniko bat ezartzea, tipo bakar bat ezartzea, transferentziarik ez balego, oso erregresiboa izango litzateke. Baina transferentzia ezartzen dugunean, progresiboa bihurtzen da. Guazen ikustean nola geratzen dira zen tipuak, defensan. Ex ante, hau da erreforma ezarri baino leheno, gaur egun dakaguna, holakoa da. Defensan tipo efektiboa. Erreforma ezartzen dugunean, ikusten dozunez, 150 bai. Baina transferentzia etxen dugunean, ezer ez dakana, 0 agertzen darian hemen, minus 300ko tipo efektiboa daka. Zer nahi dago esan zure tipo efektiboa negatiboa izatea? Dirua lortu txan dozuna. Vale? Nun juntatzen dira, ia 180 guztian. Hoiek diaz benetan galtzaile tatzea zen. Nahiko klar ikusten da, nola progresibizatzen da tipo bakar bat transferentzia batekin kombinatzen dugunean. Orduan emaitzak, Gini indizea, badakizu zelan, Gini indizeak neurtzen ditu sarreretan dauden desberdintasunak. Gini indizea 0 danian, nire gauza guztio, sarrera berdinak ditugula. Gini indizea 100 danian, nire gauza pertsona batek sarrera guztiak ditugula. Gini indizea 0 inguru danian, esan dezakegu Gini indizea altu dala. Vale? Zer hortzen dugu? Gini indizea 0,5 punto geistea. Eta, honek itxen dugu, gure erkidegoa izatea, Europa mailako herrialde guztietan berdintxuen guztien artean. Sarrera berdintasuna handien dauan erkidegoa. Orduan, lortu dugu, etxe guztiek pobrezia arriskua gainditzea, eta baita ere muturreko pobrezia. Gaur egun, 181.000 etxe ditugu 1,25 pobrezia goeran, eta 85.000, 9,53 muturreko pobrezia. Vale? Eta etxea pobrezia gaindituz, o gainditzea aparte, lortzen dugu pertsona guztiek ere pobrezia gainditzea. Orduan, bidegarria ekonomikoki bada ikusi dugu, bale? Orduan, beste investigazio linea batzuk, eta hau esaten eban niretzat importantia zala ikusteko, beste, garremendean dituguna hainbat erronkekin nola konfrontatzen duen ikustea, bale? Eta nitxuan, klaro, desberdintasun soziala galdu baterik, baina beste hiru erronka hauek diazela krisi ekologikoa, lan merkatuaren evoluzioa eta zaintza krisia. Bueno, lehenengo tentatiba honetan, atea dugu, oinarrizko errenta batek lortzea duela pribazio sozialak murriztea, eta honek itxen daude bai, gaur egun dakagun, hazkunde mugagabe horrekiko menpekotasuna jeistea. Oinarrizko errentak ez dago murgatzen kapitalismoaren produktibismo horrekin. De hecho, Europa mailako alderdi berde guztiek oinarrizko errenta baten alde dauz. Bigarrenik, gaur egun oso zaila da enplegua bizitza duin bat, o gutxienez guztioi ez digu o ez die bizitza duin bat mermatzen, Espainia mailan langileen 13% pobri da. Eta ere gehiago, etorkizunea nun lan merkatuan evoluzio bat egongo dan eta enplegu suntxiketa neto bat egongo dan,
oso zaila da vinculatzea pertsonan asistentzia material edo behar basikoak enplegu batera. Gaina hor, arazo handi bat dakau gero hitzen dezakegu honi buruz, eta da, aberastasuna, hezkuntza, diaz gaur egun aberastasuna eta hezkuntza dakaun, desberdintasuna gehien sortzen duten bi faktoreak, eta hezkuntza kontraintuitiboa da iruditu dezake, baina desberdintasun asko sortze ditu hezkuntzak, eta hirugarrenik dakau enplegua etorkizunean. Enplegua desberdintasuna sortuko duen faktore handienetariko bat izango baita. Eta azkenik, zaintza krisia. Azken finean oinarrizko errenta batek emote osku askatasun bat erabakitzeko gure denbora nola kudeatu eta nola erabili nahi dugu. Eta honek, baimenten dau, pertsona guztiek zaintzeko eskubide hori erabili ahal izatea. Orduan, egia da, oinarrizko errenta batek efektu emanzipatzaile batzuk ditxula, eta egia da bai beste externalidade negatibo batzuk izan ditzakela, adibidez, emakumea etxera bueltatzea. Orduan, horretaz da kontziente izan behar gara, eta jakin behar dugu, efektu externalidade negatibo horiek neutralizatu behar ditugula modu baten nahi duguna ez gertatzeko. Orduan, kontutan dio, oinarrizko errenta bat, gobernu baten politika ekonomiko bat izango litzatekeela, baina ez litzatekeela izango gobernu baten politika ekonomiko oso bat. Erreminta bat da, ez da politika ekonomiko bat bere osotasunean. Orduan, oinarrizko errenta alternatiba bideragarri bat da, eta etorkizuneko alternatiba bat izan daiteke. Egia da, oso ondo gainditzen dituela errenta minimoak dituzten limitazio horiek, eta ikusi dugu bai, ekonomikoki bideragarria da. Guzti hau, lehen esan moduan, liburu berri bat, atea dut, bigarren edizioa ia da argitaratu dana, eta bastakit. Pistat honen inguruko konexio bat itzen dugu, eta Espainiako datuak bai emoten diaz finantzazio estudio horretan hemen agertzen da. Así que denboraz pasaunak, asko. Vale, bueno, lehen lanak esan da modun, eskarrik asko, eta bai, oso interesgarrixe. Parada txiki baten gau, 5 minutuko, baina batez be, preguntak, preparateko, oso, idei sintetizateko eta galeri preparateko, vale? También se puede preguntar, vale? Sí, sí. Vale, bueno, hoxe parada txiki zen gau, jarri zen refreskaleike, eta preguntantzako prepara. Espero fruktuoso izan dela zuen hausnarketa saio hori. Eta orduan, galdera... Tranquil, ametrallaria da jarri. Altua mesedez. Interesa dakat momentu baten aipatu indozu, baina oso gainetik. Finlandian pilotaje bat egin dela honetaz, irakurri neban zeo zer, baina uste dut bukatuta dagoela, ezta? Horretaz datu gehiago amozen mesedez? Bai, bueno, beti kontatu hondik, 3 arrazoi daudela gaur egun oinarrizko errentai buruz hainbeste hitz egiten dana. Horietako bat da, errenta minimoen, helburu betetze maila txikia izatea. Dau beste bat, eta da, lan merkatuaren evoluzioa, enpresari askok bai, Silicon Valley asko ikustabe oinarrizko errenta bat, gizartea hainbeste espolarizatzeko erraminta bat moduan, eta beste bat da proiektu pilotuak, esperientziak itxegia zenak. Finlandian da horietako bat, baina dakau beste asko, dakau Bartzelona, dakau Herbereak,
dakau Eskozia, dakau Gales, Estatu Batua, Kanada, 70 esperientzi baino gehiago, emoten egiaz momentu hontan. Finlandiako esperientzia, 4 gauza, azkar esateko. Batetik, ongizate ekonomikoa hobetzen da, logikoa danez, ez? Baina, bueno, evidentziak esate hau. Bigarrenik, estres mentala jetxitzen da eta hospitalizazioak asko jeizte diaz. Eta honek ekartzea be bai, aldi berean hobetzia habilidade kognitiboak, ikaskuntza, memoria eta abar. Hirugarrenik, ikusi da, pertenentzia sentimendu bat areagotzen dela, eta jendia euren artean, konfiantza gehiagoak euren artean, bestiengan konfiantza gehiago eta instituzioekiko be bai. Dakau instituzio batzu zeintzuk zaindu itzen diguten. Eta hori oso importantia da. Ta, azkenik, gaina Finlandiako pilotua izan zen diseinauta kasik para esklusibamente hau ikusteko, eta jendia ez dauela bere enplegua lagatzen. De hecho, oinarrizko errenta jasotzen zutenek, zeuazen enplegatuta bataz beste urtian, ez duena, errenta minimoa jasotzen zutena, baino 6 egun gehiago. Horietako, signifikatiboa izan zen esanguratsua estadistikoki, eta, datu importantia da, naiz eta niretzat ez dan garrantzitsuena. Nik justo galdera bat egin duzu oso partikularra, eta nik ulertzen dut esperientzia horrek nazio edo estatu batetik beste estatu batea trasladatzeko orduan kontuz izan behar dela, ez? Adibidez, Finlandiako soziedadi ez da igual extrapolabli gure gizarteai. Anekdota bat kontatzerren, nik dakago Finlandian kasun, garai baten bentsat, impuestoik ez argindarra ez bana ipagaten, ez dozen mosten argindarra. Baina publikate ben la lista de morrazos correspondiente. Claro, horrek nik esaten eban, horrek amen ez dakit nik efektu bardine kausako edo ukiko leuken, ez? Neurri modun. Bueno, Finlandiako daka estadistikoki oso ondo intzala hau neurtzeko. Baina emaitza hau ez digu bakarrik Finlandiak emoten. De hecho, Bartzelona nintzen oin dela 2018-2019 eta emaitza behantzekoa izan zen. Kenian bebai emaitza antzekoa izan da, Indian bebai antzekoa izan da, Kanadan antzekoa izan da. Lagin handi bat. Orduan lagin nahiko handia da, ez beti, egia da, baina depende behar nola dauan formulatu eta proiektu piloto hori ez. Baina gero ditugu, eta hori interesantia da, ze esperientziak, evidentziak moto osku, baina inkestak bebai ditugu. Evidentziak euki baino leheno, genekauna inkestak zian. Eta inkesta guztietan, nik dakizkidanak behintzat, Katalunia nintzen bat, Euskadi nintzen beste bat, Espainia nintzen beste bat, Europa nintzen beste bat, haundien Europakoa izan zen, baina guztietan fluktuatzen dau bere enplegua lagauko zuen oinarrizko errenta bat eukiz gero, 3,5 eta 4 bitartian. Eta Europakoa da oso interesgarria zentzu honetan, ze galdetzen zieten bebai, zein da oinarrizko errenta bat jarriz gero, eukiko zenuke beldurrik handiena. Eta 40 esaten zeban jendia enplegua lagauko zuela. Baina bakarrik 4 esaten zuen eurek bere enplegua lagauko zutela. Interesantia da oso inkesta hori. Nik jarraitu neke galdetzen, asko, baina handa galdera bat, bai? Hola, atzalde hon. Bueno, a ber, ezazu, Euskal Erkidegoan, 10% la pobrezin alagu, porcentaje. Nik hor zemat izango litzake inmigranti, porque inmigrante pilura. Igual erdixe pobrezi hori immigrantin sartzen di hor, ez da? Orduan, horrek renta baziku, hori pintxi renta minimo, pobrezi eliminateko, eleuke gehitzuko immigrazio, ondian dan baino gexa, hori bat. Bueno, eta... Preguntas racimo, dos. Así que, gexa. Bota. Eta besti, zemat izango litzake hori errenta baziku, zure iritsiz? Eta nondik urtengo leuke horre diru horrek? Eskerrik asko. Onda. Bale, azten gara atzetikan. Errenta minimua, oinarrizko errentak, kantidadia, zentzu filosofiko batea baldin bagoiaz. Eta da, behar basikoa kubritzeko diruaina izatia, existentzia materiala bermatzeko,
izan beharko litzateke pobreziaren atalasaren kantitatea edo handiagoa. Kasu honetan izango litzateke, más o menos, 900.000 euro bitartean, hilian, pertsonako. Dirua ateako litzateke zerga reforma batetikan. Vale? Egia da, hemen zerga reforma PFS-an bidez, IRPF-an bidez itxen dela, ez da niretzat justuena, baina bai da datuak ditugun zerga bakarra eta manejatzeko errezena iasenak. Orduan, hori egisa da, eta hemen ez da gertzen, baina ez izan beste adibide batzu jartzen itxuan, zein zutatik diru asko atera altzan be bai. Por ejemplo, gure pobrezia, gure zerga o karga tributarioa, gure presio fiskala, Europako bataz bestekora igotzia. Hori izango litzateke 6 punto gure presio fiskala igotzia. Barne produktu gordinarekiko. Horiek bakizu zenbat milioi diazen urtean? Zenbat? 5.000 milioi inguru. 5.000 milioi inguru. Orduan, horrek emoten dau, oinarrizko errenta ia 2 aldiz ordaintzeko. Ia 2 aldiz ez, baina bueno. Oinarrizko errenta 150. 150 ordaintzeko, ez? Orduan, gauzia da, eta oso simplea da. Aberastasuna bakau nahikua. Ondo banatuta dau, edo ez. Ez, ze horrezate hau behai. Populazioan 1%, 180 duen diru bezain besteaka. Orduan, bueno, hor, banaketan sartuko ginak. Eta immigrazioai buruz. Egia da, ez da inbeste, hau da, Euskal Herrian daudan pobren artean, immigrantiak ez dira 150, logikamente, baina egia da, immigrazio, kolektibo migranten artean, pobrezia tasa handiagoa dala, hori egia da. Baina, eta hemen evidentzia asko dauz, zelan asko indaunen inguruan, dakau Europa mailako errenta minimo honenetariko bat, RGI-a. Eta Euskadin ez da egon immigrazio gehiagorik errenta minimo horregatik. Baina immigrazioa ja ez, edo Marokotik, edo berdin jata, Txiletikan, ez, beste erkidegoetako immigrazioa bez ez da egon. Orduan, eta hau importantia da, ze normalian, jendia bere herritik juteanian, ez da helmugan dauden balditzen gatik, baizik eta bere herrian dauden balditzen gatik. Eta hori da oso importantia. Eta hori behirau da behoz ondo, ikusi da behoz ondo, Mexikon adibidez. Mexikon esan zeben, jode, ezke guk hemen formatzeu jendia, kapitala formatzeu, eta estatu batuetara doia. Zehati doia, ez ditxulako hemen aukeraik. Eta Mexikon, oinarrizko errenta eztabaidatzen nahi diaz, precisamente, giza kapital hori Mexikon mantentzeko eta ez juteko estatu batuetara. Hemen be bai, izango litzateke oso interesgarria, badibidez, 2008ko krisitik geroztik jundia zen milaka osasungintzako langileak, hezkuntzako langileak eta bar, Alemaniara, Finlandiara edo Erresuma Batura. Beste galdera bat akabo hemen. Apakaixo arratzaldeon, hasita behin eskerrik asko etorti garen nola. Interesanti da tema hau. Eta zure liburu hori irakurritxe badakoak, eta gertzen da, la dificultad no reside en las nuevas ideas, sino en huir de las viejas. Jon Mayer, hori zure liburu infinita dagoena. Gero kurioso egin da, ze agertu da nire lehenko diapositibo hori agertzen da railo. Imaginaten naiz, honen kontrario izango dela. Ez, baina agertzen da YouTubeko bidixuan. Ba, kasualidadia. Dut esan, ez zure aurkezpena aurretik, railo agertzen da, eta imaginaten naiz, ados ariela egongo. Gero honen kontura, bai, agertzen dira, zuk asko idatzi oso, Urban ebe bai, Piketik eta bai, jente asko idatzi dagoen kontura, eta, klaro, diru asuntu ustakarra guni politik ekonomiku baino gizo politiki da. Horre, diru badago, adibidez astonetan agertu da, bastera, 15.000 batu dan Euskal Herrian, da, kuriosu da, 6.000 IRPF, 6.000 IVA, eta impuesto de sociedades 1.000. Dut esan, badago laukeri, zuk esan duzu, 7 puntoko aukera dago, eta gero zaten betiru hori, asunto sozialetan erabiltzen dela, ez dugu ikusten, abiadura handiko trenin da bai ikusten dugu, baina antzagonez sozial bada. Gehien bat, galdera bidira, ze bat,
Kuriosidade batakoat, guztako izaten, hitzaldia basi aurretik, enkuesta bat egin, da renta basikari izan, zuze pentsatzen duzu mundu guztiari diru monezkero. Imaginatzen naiz. Eta gero, hitzaldia amaitu eta gero, ondo esplikatan nundi datorren, zekala, pobrezia ekabetaz berbetan, eta kiru eta ondizago da, aberatzak aberatzago, eta pobriak pobriago diraz. Eta guztako iraten hori, desberdintasun hori, gauza bata, gaitxe izango da jendia izatia, eta mundu guztiari mobiarrezako gala, ordu nioko ez dagoen biharrik. Beste eta, zuira salpenak etentzun da. Eta biharrena da, claro, ontsi presentada da, gobernu basko, esko jarraritzen da, parlamentuan, azteko diraz, ontsen debate hori, eta batu diraz firmak, 10.000 pentsatezan, da 22.000 firma baino gizau batu dira, eta ontsi azteko diraz, asunto horretan, martxan ditzeko. Zuk pentsatzen duzu, por supuesto, PP eta ez izango diraz, baina beste asko esaten dira zenake sozialistak, edo sozialdemokratak, pentsadagi unundik gabitazen berbetan, zuze pentsatzen duzu, ze ikuspegiko da asunto honetan, jentia, zekara, botun asuntutan da hori ongo da, jenti sakatzen badau, egingo da behirape bai. Baina politika mailan da, hemen nola ikustu duzu diskusio hori, petatu bastante importante izango dara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Vale. Bai, ondo azezinan, ez? Da, liburuan prologoan agertzea Daniel Raventosek izte egoela, eta da, bai, Keynesen esaldi bat, esan ez, algo así como, nola da? La dificultad no está en las nuevas ideas, sino en huir de las viejas. Eta hori, netzat, interesantia da oso, ez? Eta hilatzen dut esate osunakon parlamentura, eta noia zeitxuan, baina hemen arazua da, realitatea aldatzea ala, eta batzuk esatea be, peor pa la realidad. Eure ideiak inbandetzea be, eta esatea, euren ideiak moldatu beharrian, txartu izango da realitatea antzat, ez? Baina, gaina ezin duguna, gaur egun, da, 21. mendeko erronkei eta arazuei erantzun bat emon, 20. mendeko politikekin, eta politika batzuk diaz gainea, demostra da bela euren helburuak ez dituela betetzen. Orduan hori inkongruentzia bat dau. Eta alternatiba berriak bilau behar diaz. Eta alternatiba berriak, gainea, eta igual batzuentzat hau utopikua injatzue gaur. Baina esan dutzu da moduan, diaz alternatiba batzuk gaur egun, badaudela 70 esperimentu baino gehiago mundu mailan ziar. Esploratzen, protekzio unibertsala, politika asistenzialistetatik urrun juteko. Eta egia da, ez dakit jendiak dakien oez, gaur egun momentu hontan, eta ja martxuan, zeitxuan, eztabaidatuko da, Eusko Legebiltzarrean herri ekimen bat sartu da, herri ekimen bat sartzeko Eusko Legebiltzarrea, bihar dia 10.000 sinadura baino gehiago, 22.000 sinadura lortu diaz. Orduan, hurrengo 2 astetan, Legebiltzar taldiek esan beharko dabe, bai, ez, edo abstenitu, ez? Herri ekimen honen inguruan. Herri ekimena ez da aurrera ertengo, gobernuak esan dago ez dagoela botako alderdi popularra bez, eta egia da, kasu honetan, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra bozkatzeak kostu politiko bat ekar ditzake, eurentzat, eta alde bozkatzea inolako perjuiziorik. Zer gertatzea? Egia da, euren programa politikoetan be, oinarrizko errentai buruz ez da bela hitz egiten. Orduan, gaur egun, galtzeko bakarrik izan daitekela ezetza bozkatzia, ez? Orduan, imaginatzot, bisek baiezko bozka emongo diotela. Ara eta guztiz ere, nahi garrantzitsuen etxe jatana gauza guzti honetan ez da baiezko ezezko bozka. Da, gobernuak jakin bia dagoela, eztabaida sozial bat ematen nahi dela. Eta gobernuak izan beharko litzatekeela, responsablia, ezan ez, noia irekitzea bidiak, kauziak, eta noia ni saiatzea, eztabaida hori emoten. Parlamentu guztietan eztabaidatu da oinarrizko errentai buruz. Eusko Legebiltzarrean be bai. Egontzan Daniel Raventos, egontzan Angel Elias, oin dela 2 urte. Oinarrizko errentai buruz hitz egiten. Orduan, gauzia da, ze gobernu izango da ausarta, kasu honetan, horrelako zeuzera aurrera ateatzen. Gaur egun, momentu honetan, eta 2 egun barru justo bilera bat dakau,
Kataluniako kontseilu asesorian, hor dakau plan pilotoko bulego bat, eta Katalunian Generalitateak urte amaieran edo 2023ko hasieran plan piloto bat jarri bia dau berriz ere martxan. Ez, orduan gauzea da, mugitzen ari diaz, eta gauzak ateatzen ari diaz. Bueno, ez dakit, betikotze edo aurrera pausoak emotia. Eta esaten du sozialistak eta hola, gauza bat esateko bakarrik, honen inguruan. Eta gobernuan dauden bi alderdiei buruz hitzeinez, baina Pedro Sánchez 2017ko primarioetan bere programan oinarrizko errenta bat zeuan, alderdi sozialisteko primarioetara presentau zanean, eta 2008an aprobau zan resoluzio bat Consejo de Europako Asamblea Parlamentarioan oinarrizko errentai, herriei esatien oinarrizko errentai buruzko ikerkuntzak itxia. Eta postu bat itxia oinarrizko errentai buruz. Consejo de Europa. Hor, Europarlamentario moduan gaur egun hezkuntza sailburua dana, zeuan, Jokin Bildarratz. Eta baiezko boska, eman zotzan. Beraz, bueno, nik ez dut esatzen, eta zilegia da, baiezko boska emotia horrelako herri ekimen bati, baina bai eskatzen dut, bideak irekitzia eztabaida sozial bat emoteko honen inguruan. Eskerrik asko galderak atxik. Galderak etxa. Lada tauke galdera bat. Julen, hor, ez da izadia batan ipinizun, Euskadin, zer dau, pobreziaren atala zan, zenbakiz esanela, 12.000, zazpirun, ez da izan bat. 500 euro urteko. Hori zenbakixen zelan kalkulaten da? Osa, zer konsideraten da pobre izati? Hori baino gutxio izatia. Ja, baina hori nunditat, osa, zelan ezaten dabe... Pobrezia talasa kalkulatzea da erdeaz esangot, ze euskeraz lehen zagote renta mediana, baina zain nola, 60% de la renta mediana. Hau da, mediana kalkulatzea, errenta, gizarte guztiak duen errenten mediana kalkulatzea zu, eta horren 160, pobrezia talasa izango litzateke. 140, muturreko pobrezia talasa. Hau, logikamente, hau da modu estadistiko bat pobrezia kalkulatzeko. Eta batzutan, ekonomilariok hitz egiten dugu pobreziai buruz, ez da berdina, apa eta monasterion bizitzia, ez dakit zenbat kostatzen dagoen bizitza hor, edo Bilbon bizitzia. Ez que horretxat, hortik dator. Baina hori gero bizitza praktikuru erunde, zeuk ezazunez, Bilbon bizitzi ero apata monasterion bizitzi, ez dela koste bardin ez da eukiko orduan, zenbat desbirtuaten da hori zenbakixe realidadin? Bai, desbirtuatzen da, baina honi erantzun bat emoteko modu bakarra izango litzateke, entidade lokalei emotia gaitasuna horrelako zerbait ateatzeko. Honek eraso bat daka, bai, eta da, oinarrizko errentak dakala gauza hon bat, eta da kosta administratiboak asko burri zeitxula, entidade lokalei udaletxeei emoten badiezu eskumena hoi aurrera ateatzeko, arazoak izango dituzula justo kosta administratiboekin, ez? Eta beste arazo bat da, eta da gaur egun udaletxe batek ez ditxula eskumen fiskalik, ez dakat diru nahikorik, oinarrizko errenta bat aurrera ateatzeko. Baina, eta hor, gauza asko hitz egiten diaz, ez? Eta inalda probintziaka, lurralde historikotzat, inalda eskualdetzat, inalda erkidegoka, inalda estatu mailan, adibideak asko diaz. Gauzia da, itxeko borondate politikoa bia dela. Eta hor epiloguan esatea eta idazteu gai estandineko oso ondo, eta es muy interesante, baina dice, la clase política tiene, dice, el mayor reto es político. La clase política tiene lo que yo denomino alma de espagueti.
Es decir, poco valor intelectual, pero entiende la presión. ¿Vale? Dice, la cuestión es si la gente a pie, tú y yo, queremos un cambio. Eta aldaketa bat nahi baldin badugu, aldaketa horretik burruka binbia da. Dice, queremos un cambio? Bueno, Europa mailan indana azkenengo inkesta erakuste hau, Europarren 78 oinarrizko errenta baten alde bozkatzeko prest egongo litzatekeelaz. Si queremos un cambio, lo que hay que hacer es apostar y luchar por ese cambio. Bueno, horregatik, liburua da una herramienta de futuro, ez? Pixkat etorkizuna behira, eta nahi nebana da, hemen bebai, como líneas de investigación agertzea zela, normalean ikutzen ez ditugun hainbat kolektibo, ikutzea, pixkat base sozial hori, pixkanaka honditzen juteko. Nik... Nahi bazo galdetu, bestaren nauk bakat, Joseba galdetu, bezez. A ver, adibide bat dela txek, ni alokairu bat horrentzeo hilero, zer egitako lauke oinarrizko renta ez esiatik txekek blanko bat. Osa, cuando me llega a mi, directa transferencia a jauia izango. Osa, suposatzea estatuko ero hasiera baten limitazio bat erenbiko leukela. Osa, hori ez desbihurtueteko renta, oinarrizko renta. Lo mismo que evita que el empresario te diga te bajo el sueldo porque ya tienes suficiente. Eta hori da, lehen esan duten gauza bat. Eta da, oinarrizko errenta ez da gobernu baten politika ekonomiko A. Da politika ekonomiko bat. Orduan, askotan esate hozten eri, Es que la renta básica no acaba con el capitalismo. No. Es que la renta básica no acaba con las violencias machistas, digo. Pues no. Baina, es que batutan emoten dizkio oinarrizko renta botere batzuk ez ditxunak. Orduan, adibidez, violencias machistas, oinarrizko rentak, ingo dau, hartzen a Mary Wollstonecraft, de las primeras filósofas feministas, que decía, la mujer no será libre hasta que no tenga su independencia económica garantizada. Oinarrizko errentak ingo dauena da guztioi independentzia ekonomiko bat eskaini. Baina gero, egon beharko liratek beste politika asko, kasu honetan politika feminista batzuk, horren kontra itxen dutena, Eta kasu honetan, zuk galdetzen zenuna, egon behadiaz, etxe bizitza politika batzuk gobernu baten, etxe bizitza duin bat bermatzen dutenak. Eta berdin, enpleguarekin, egon beharko litzateke un salario mínimo, bermatzen dagoena, enpresariak ezin esatia, 600 euro ordainduko dizkizut. Horregatik, baina netzat importantia doi klaru lagatzia, eta da ez emotia oinarrizko rentai botere batzuk ez ditxunak. Bi helburu ditu, existentzia materiala bermatzea, eta askatasun kota efektibo batzuk emotia pertsona guztioi. Bueno, nik pare bat galdera dakat, hola, bizkate direkto, vale? Bata da, burundakaten, hueltaka dakaten idea bat denbora guztien, eta da, pobrezia gaur egungo gizartin da ondorio kolateral bat, edo da necesidade bat sistema aktuala mantentzeko. Osa, ni bizi neike eta gudanok alga bizi gazen modun pobrezia existitu gabe? Mundu mailan? Bueno, erkidego mailan. Incluso erkidego mailan. Vale, jake datuko erkidego dizen, erkidego mailan. Posible da hori? Posible pobrezia bari bizitzea? Bai. Eta posible da, eta gainea, eta liburuan grafiko batzuk agertzea zentzu horretan. Ikusi dugu, garapeneako eta ekonomiarako, herri baten ekonomiarako, desberdintasunak gero eta txikiagoak izan hobeto. Eta hori ikusi da, oso ondo estatu batuetan adibidez, Roosevelt boterea heldu zenetik, Rooseveltek, nik gaur hitzein ditzuet de un tipo marginal del 53. Rooseveltek ezarri zeban del 94. Estatu batuetan. 94% a las rentas más altas. Eta erresuma batuan, antes de Thatcher, del 98. Eta ikustea, que de los 40 a los 80, Reagan eta Thatcher heldu arte, garapen ekonomikoa hundiena mondala. Bai estatu batuetan, bai erresuma batuan, eta desberdintasun maila txikiena izan dela. Eta Reagan heldu arte, estatu batuetan, del 94 puso Roosevelt, baina 70tik etzan jetxi. Orduan, bueno, 80ko hamarkada horretan, Chicago Boys, Friedman, Reagan, Thatcher, emotea aldaketa kultural bat, eta da, gainea, borroka kultural bat, ez duguna ematen progresismotik gaur egun,
lagatzen diagula via libre, eta gaztiak datoz, como vienen. Eta, probablemente, unibertsitarian ikusiko zu hori, baina nahi beldurra moteo ez da batzutan. Baina, bueno. Eta beste galdera bat, igual hemengo publikoai asko ez dotza afektaten, baina, bueno, da beste meloi bat, oindala ez asko telebizioin entzun dana, ez? Jornada laboral de 4 días. Ezer aipatzeko horren ingurun? Bai, eske gaina, neuan bilatzen haber zehose barregarria moto zanez, baina eske liburuan justo asko ikutze dut hori, eta nire ustez, oinarrizko errenta, eta lan jardunaldiaren murrizketa eskutik datoz. Beharrezkoa da. Eta kontako zut zehatxik, eta lehen indot aipamen txiki bat, baina ez dut sakondu. Eta esaten eban, intuitiboa izan daitekeela, ez? Aberastasuna gure gizartean desberdintasun gehien sortzen duen faktoretariko bat izan daitekeela, ez? Eta gainea, are gehiago, kontutan eukitzen badugu, desberdintasun sozialen, o aberastasunaren desberdintasunaren 73% erentzietatik datorrela, bale? Orduan, hor klaru dau, esku berdinetan mantentzeala normalian aberastasuna hori Espainia mailan. Eta bigarrena, eta esan dutena ez dela igual hain intuitibua, edo kontraintuitibua izan daitekena da, hezkuntza. Zergatik? Hezkuntza, estatuak inbertitu itxen dau, gugan, ez? Hezkuntza publikora goia zenian. Eta, pertsona batek 16 urte arte itxen dauenean, o ikasten dauenean, ez? Derrigorrezko hezkuntza, estatuak inbertitzen dau 60-70.000 euro bataz besteko pertsona horretan. Pertsona batek master bat edo doktoretza bat itxen dauenean, estatuak inbertitzen dau pertsona horrean 200.000 eta 300.000 euro inguru. Hau da, pertsona batzuk dake una desinversión de partida 240.000 eurora iritsi aldana. Eta gero galdetze oso, zeinek ikasten dau normalian 16 urte arte? Bueno, errekurtso finanzieroak etxean behar dituna, eta lan merkatura juten dana. Gainea, ikuste hau, eta dau estadistika bat oindela gutxiatea zana, gurazuek derrigorrezko hezkuntza bakarrekin dutenek, bere semiek 155 derrigorrezko hezkuntza bakarrik egin dabe. Bale? Zein jarraitzu aldau formatzen, master bat itxen, doktoretza bat itxen? Bueno, koltsoi finantziero bat duena etxian. Orduan, dakau arazo bat, eta da, alde batetik, aberastasuna eta bestetik hezkuntza, ja, esku berdinetan geratzen dana, ez? Baina sartu dut lehen beste hanka bat, eta da, enplegua. Bale. Goiaz, etorkizun batea, zeinetan enplegu zuntxiketa bat emongo den, eta sortzen den enplegu hori, naiz eta gehiago zuntxitu, baina sortzen den hori, enplegu superkualifikatua izango da. Zein junalda enplegu superkualifikatu batera? Derrigorrezkuntza dakana? Ez. Masterra edo doktoretza indauena. Orduan dakau, triangulo iruki bat hor, ez badugu apurtzen nun baitetik izan alda. Enplegua eta bizitza duina desvinkulatzea, adibide bat, ez? Eta birbanaketa, logikamente, baina ez badugu apurtzen, etorkizunean, aberastasuna, hezkuntza eta enplegua esku berdinetan gera daiteke. Eta laguneko jornada hori dator. Eta jende gehiago lan itxeko, interesgarria izango litzateke, eta nik ez dut esango lau, niretzat 3 eguneko jornada bat izango litzateke egokiena, baina hartzen baldin badu gaur egun Espainia mailan lan itxen ditugun ordu kopuru guztia, eta zatitzen baldin badu lan adinean gauden pertsonen guztien artian, emoten dozku pertsonakoitzak 15 ordu inbehitxula lan. Eta hau, Keynes, zuk aipatu dozula, ez, liburuan dauala, esan zeban, 1930an Madrilen justo intzean ponentzia bat, eta inzitsuan aurre ikuspen batzuk, 3. 2 asmatu inzitsuan, bat ez zeban asmatu. Eta esan zeban, 2015an pertsonok ingo genukela lan 25 ordu hastian,
eta 2030an 15 ordu, hastian. Oin dela 100 urte, intzeban aurre ikuspen hori. Eta seguimos alargando la edad de jubilación. Y con un paro juvenil del 35%. Bueno, hementxe lagako gaurko saio, txalo bero bat emongo zau, asko ikasiro eta eskerrik asko. Eta bueno, gure urrengoko